Egun on guztioi, eskerrik asko gurekin izateagatik, baina nire eskerrak gaur bereziki eman nahi dizkiot lantegi batuaki. Lantegi batuak egin digun gonbiteagatik eta baita gonbiteaz batera edo gonbitearekin batera ikustaldi honegatik. Bisitaldi hau oso aberasgarria izan da guretzat, eta hau izan da lehen bizita, lehen ikustaldia, lehendakari bezala. Eta lehen bizita izan da, hemen ikusi egin ditugun printzipioak eta baloreek bat egiten dutelako, Jaurlaritza honek, gobernu talde honek, urrengo 4 urteotan landu nahi dituen balorekin eta printzipioekin. Hau da, pertsona da helburua, eta pertsonen enplegua da Jaurlaritza gobernu talde honen helburua. Eta gaurko honetan ikusi egin dugu, 2007 lagun kontutan hartzen duen proiektu bat, eta proiektu hori pertsonetan oinarrituta dago. Aukera gutxien dituzten pertsonei lan aukera bat ematearena, eta gizartean txertatu egin ahal izatearena. Hau da guk deitzen dugun gizarte ekonomia, eta gizarte ekonomia izango da baita gobernu honen helburua. Oso garrantzitsua da, orain arte ikusitakoan oinarrituta, oso garrantzitsua da gaur egun duen enpleguari eutsi egin ahal izatea. Eustetik etorriko da, hemendik eta 2 urtera begira, eustetik etorriko da berpizkunde ekonomikoa. Eutsi egiteari ekin behar diogu, eta hau da lantegi batuaki bere datorren urtean beteko dituen 30 urte hauetan zehar egindako lanari esker, eutsi egitea da gure mezua lantegi batuaki, eta hortik aurrera enplegu hau mantendu egin ahal izatea 2 urte zailak bizi izango ditugu, baina eutsi eskero urrengo 2 urteetan berpizkunde ekonomikoa etorriko da, eta hau bada ere lantegi batuaki esker.